dezagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko al guztiuna, zure semea hil eta piztu dela itortzen du gure fedeak. Egizu zure ongi nahi ez, heriotza zure semearekin bat egin diren Maria eta Manuel zure sartitzariak misterioren bidez poztu daitezela haren piztueran ere parte izateaz, zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak Tesalonikotarrei. Senideok, idako eta zuek ez jakinean, egoterik ez dugu nahi. Goibel ez daitezten, itxaropenik ez duten beste horien antzera. Jesus hil eta piztu zela sinisten dugun bezala. Jesusengan hil direnak ere, jangoikoak harekin batean, bere ganatuko ditu. Eta horrela beti jonarekin egongo gara. Poztu ezazue, beraz, elkar hitz hauekin. Jaunak ezanak. Jesusek horrela esan zuen, bereikatua zu aita, zerun horren jauna, gauzaue jakin zuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari erakutsi baiz diozu. Bai aita, ala nahi izan duzu. Nere aitak dena eman dit. Inork ez du ezagutzen semea, aitak baizik. Ez da aita ere, semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten igana, nekatuok, lanpetuok, eta nik harinduko zaituztet. Arrezazuen ere uztarria eta ikasik igandik, bihotz bera naiz eta apala, eta arkituko duzuen zuenari bentzat atxeden. Nere uztarria leuna baita, eta nere zama harina. Jaunak esana. Gariztumako lehen igande honetan, ari
Maritxo despeditzen eta berarekin batera Manuel ere. Gabizu Maria hasiera ematen diogunean, kristauok batez ere gure helmuga Paskoan kokatzen dugu. Hau da, ibilbide bat da, helmuga bat daukena. Ez da helburua Garizuman bizitzea, baizik eta Paskoan dugu guk, esateko modun, gure helmuga. Eta, hain zuzen ere, heriotzaren inguruan, liburu santuak irakurtzen ditugunean, badaude halako kontzeptu batzuk askotan agertzen zaizkigunak. Eta alde batetik, esan genezake jakinduriarengan, hola, oinarrituta daudenak, eta bestetik jangoikoak guri transmititu nahi diguna ere horietan harki dezakegu. Horietako kontzeptu bat da betierekotasuna. Hau da, gu ez gerala bakarra materia hutsa. Ez gerala bakarra, ezurrez eta haragiz osatutako multzo batzuk, baizik eta badaukagula parte espiritual bat. Eta parte espiritual hori ez dela hiltzen heriotzarekin, baizik eta bere bizia aurrera segitzen dela. Beste bizi batean, betierekotasun hori, eternidade hori agertzen zaigu liburu santuetan. Ez dela heriotza azkeneko hitza. Egia da heriotza beti gogorra dela, separazioa delako. Egia da heriotza oso momentu zaila dela denontzako. Baina aldi berean betierekotasun horrek nolabait ere itxaropena transmititu nahi digu. Gogoan izan da, ez direla hildakoak erabat suntsitzen, desagertzen, baizik eta beste modu batera, baina bizirik daudela eta haiekin ere tratua izan dezakegula. Bigarren kontzeptua askotan agertzen dena liburu santuetan da atsedena. Heriotza eta loa nolabait ere lotu bezala egiten ditu liburu santuak. Gure egunaren kabuan nekatuta gaudenean lotara sartzen geran bezala, baita ere gure bizitzaren bukaeran, batzuetan lehenago, bestetan beranduago, baino atseden hori hartzera ailegatzen gera. Horregatik, jangoikoari gure oraziotan eskatzen diogu hildakoei betiereko atsedena eman dezaiela. Atseden egin dezatela bizitza honetan egindako lan guztiengatik. Eta atseden hortan alde batetik erreparatzen diogu bere bizitzari. Eskerrak emanez, gaurkoan bereziki Maritxo eta Manueli. Eskerrak emanez egindako guztiengatik. Bakoitzak bere bihotzean haiekin izan duen tratua eta ditun oroitzapenak eta gordez. Hori ere gauza ederra da bizigeran artean maitatu ditugunak, tratatu ditugunak beti gogoan izatea. Eta bestetik loak ere, nolabait ere ulertzen ematen digu. Ez dela baita ere heriotzarekin dena bukatzen, baizik eta kredoan aitortzen dugun bezala kristauok sinisten dugula piztuerarengan, hildakoen piztuerarengan. Noiz eta nola izango da ez dakigu, baina horregatik zementerio hitza, koimeterion griegotik dator, eta esan nahi du lo egiteko tokia. Hildakoak atseden hartzen bezala daude, azken piztueraren esperoan. Beste kontzeptu bat, liburu santuetan ere askotan agertzen zaiguna, da zoriontasuna. Jangoikoak egin gaitu zoriontsu izan gaitezen. Bere borondatea da guk zoriontasuna izan dezagula. Bai mundu hontan eta bai bestean. Baina mundu hontan erabateko zoriontasuna ezinezkoa da. Mugatuak geralako, faktore asko daudelako zoriontasun hori nolabait ere mugatzen dutenak. Erabatekoa izatea ezinezkoa bilakatzen dutenak. Baina heriotzaren ondoren baita ere eskatzen dugu jangoikoari gure orazioetan zoriontasun eternoa, betierekoa eman dezaiela gure hildakoei. Badakigu, Jesusek hala erakutsi digu, jangoikoak aita batek bere seme alabak bezala
maite gaituela. Hartzaion batek bere argiak bezala ezagutu eta maitatzen gaituela. Eta kristauok itxaropen handia eduki behar dugu Jaungoikoarengan, gure hildakoei atseden hori, zoriontasun hori emango diela. Azkenik, eta gauza askozaz ere aipatu ditzazket, baino lau hauek aipatu nahi dituzke. Agertzen zaigu liburu santuetan beste kontzeptu bat, eta kredoan esaten diogu santuen elkartasuna. Honek ulertzen ematen digu gure hildakoekiko tratua heriotzaren ondoren aldatu egiten dela. Ez dela nahi genduken bezalakoa, baina ez dela erabat bukatzen. Gure hildakoekin ere nolabaiteko tratua izan dezakegu. Gogoan hartuz, errezatuz, baina jakina ere haiek zerutik guri lagundu dezaiguketela. Eta hori da beste goz bat askotan agertzen dira. Gaurkoan, Maria despeditzean eta baita ere Manuel, guk pentsatzen dugu oain han elkartuko zirela biak goiko zeru hartan. Hoixe da, Jangoiko onari, Jangoiko errukitsuari, gure hartzaionari eskatzen dioguna. Bik egon daitezela goiko zeru hartan berarekin, betiko atseden hartan, betiko zoriontasunaz disfrutatuz eta baita ere gure alde handik eginez. Maria, Manuel eta bere etxeko hildako guztien alde. Jesukristo gure jaunaren bitartez.
batean Eliza osoaren oparian jainkoiko hori eskaintzerakoan. Jainko guztizona, Maria eta Manuel, zure zerbitzarien salbamenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta auspez eskatzen, zure semea salbatzailea aitortu zutenek epai errepitsu aurki dezatela, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik gainero taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Afalondoan berdin kabizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikastegi eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztio kontatik. Hau nere odolaren kamizarata, itun berri eta betikoaren odolan. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nere odoetarri. Oh
eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apanik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin ditzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ikasantorekin, Frantzisko gure hartzearekin, eta lizentzan guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxaropean joan diren gure zenideak, Maritxo eta Manuel, eta hildako guztiak, aritzazu zeure aurpegi ere garetan. Apostolu santuekin eta gizari guztietan, zure arizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo, zure semearen bigartez. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostol duei bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizanen sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea ekarri.
Hona hemen jangoikoaren Bildur Sauna munduko bekatuak entzen duena zoriontsua jaunaren bainadituak. Jauna, zinor, jartzeko,
Mariaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honeako bezeraten guztioi edo beste edozein modutara familiai gertutasuna agertu diozue guztioi. Orain errautsak, kanposantora ez etxera eramango ditu familiak, eta datorren igandean, kultura dugu bezala, eguerdiko bezetan 12:00 baita ere bere alde eskatuko dugu. Maria eta Mainoren alde bereziki, gaur 8:00, 12:00. Eta orain bukatu horretik, azken erresponsoa egin dezagun. Gure eta Jainko hau guztiena, zuri otoitz egiten dizugu, mundu hontatik joan zaizkigun Maria eta Manuel zure zerbitzarietzat. Sakrifizioen bidez garbiturik eta pekatutik askaturik, irits dezatela iztueraren betiko zoriona. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaintzatela jainko guztialduna gaitak eta semenak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean.